Ara, minutu bat ez da pasa eta futbolari bat. Ma che cosa fai? Etxetxo bat errekuperatzeko la mia lesioni. Nor zara zu? Io sono Michele Minelli, il miglior calciatore del mondo, munduko futbolaririk hoberena. Ai, mesedez, egingo alzenidake firmatxo bat besoan. Il mio piacere. Michele Minelli. Ez dut garbituko besoa urte osoan. Inork ez du sinistuko. Aizu, baina zer nahi duzu? Azalduko dizut. Asteburuan partidua geneukan. Milano-Napoli. Milaka pertsona, milaka bambino eta bambina niri begira. Eta ni, mia baloni, mia pelota, mia baloni, mia pelota. Eta derrepentean alako batean, beste kalziatorea Fornaldo, etorri eta krak! Sekulako kostiko eman zidan, haze mina. Eta etorri zara pentagrama eneara, mina sendatzera. La mia mina, bai. Laugarren pisua libre dago. Laugarren pisu, ezkeoze. Igo gailurik, bai? Ez. Ez da posible, con aquesta gamba, laugarrena, no, per favore, lehenengo pisua, per favore, il primo piano, per favore. Begiratuko dut. Konforme zuretzat lehenengo pisua. Grazie mille, ciao. Aizu, entzun nahi alduzu zure kanta? Kantzone bat, niretzat? Bai. Avanti, per favore. Bai Mikel badoa, hankeko minezta errenka. Eskerrak biziden lehenengo pixuan, igo gailurik ez dagota. Grazie mille. Arrivederci. Arrivederci.